Debagoienean egina saioko atal berri honetan gaurkoan Antzuolara gerturatu gara, erreka enpresia hobeto ezauketako. Kasu honetan Antzuolan plastikogintzari zuzendutako fabrikia dakoi eta erreka hobeto ezauketako eta hemen zer egiten dan hobeto ezauketako etorri nirekin. Esan bezala gaurkoan Antzuolara gerturatu gara, Debagoienan egina saio honetan, erreka enpresia hobeto ezauketako, izenez ezaguna Debagoienan erreka, baina bertan zer egiten dan eta erreka nondik datorren hobeto ezauketako, bertako lehendakarixa daukagu gurekin, Kepa Belaustegi. Kepa, esan du erreka ezaguna, Debagoiena bailara honetan, baina nondik datorren erreka, noiz sortzen da? Egun on, eskerrik asko gurekin izateagatik hemen, Antzuolako gure zerbitzu orokorretan. Matzarreka gauza asko egiten digu matzarrekan, da ulertzeko pixkat historia, ikusi behar dugu, errepasotxo bat egin behar diogu, ze negozio desberdinak dauzkagu, bailara hontan, hiru fabrika daude, bata hemen Antzuolan gaur ikusiko duguna, eta beste bi, Bergaran, San Juan auzoan. Sortu zan matzarreka 1971ean, Mazterreka kalean, Bergaran, eta sortu zuten, bost, mutil gaztek, hogeita bost, hogeita hamabost urte bitartekoek, eurek, tailer baten lan egite zuten, da pentsatu zuten, ikusi zuten eskaria, torlojoen eskaria handia zela sasoi hartan, da, ilusioa zeukaten proiektu berri bat hasteko, eta sortu zuten, talleres Matzarreka deitzen zena, urte hartan, hirurogeigarren hamarkadan hasieran. Eta bi urte beranduago, kooperatiba bezala, osatu zuten, edo bihurtu zen kooperatiba bezala Matzarreka. Handik, lau urte, lau bost urtera, etorri ginen, edo ikusi zuten lekua behar zutela, eta Matzarreka, Antzuolara etorri ziren, garatzera euren aktibidadea. Orduan ziren 57 pertsona. Oraindik ere, hirurogeigarren hamarkadan gaude, pentsa noizko kontua diren, baina orduan, hasi zen Matzarreka definitzen duen, elementu bat, eta da diversifikazioa. 1978an, plastiko, arazotxo bat sortu zen, bezero batekin, eta, diru ordaindu beharrean faktura, makina bat, eskaini zigun, ordain, sari bezala, eta Matzarrekak, bertako mentalitatea, ulertzeko ordungo mentalitatea eta orain ere jarraitzen duguna, erabaki zuen, makina hori erabili eta plastikozko piezak egitea, ez? Makina horrek balio zuenerako erabiltzea. Eta hortik hasi zen diversifikazioaren lehenengo etapa, plastikogintza, negozio bezala sortuz, orduan takoiak, emakumeentzako oinetakoen takoiak egiten hasi ginen. 87an sortu zen automatismoen, negozioa, garajeentzako, motorrak eta horien, sistemak, irekitzeko automatikoki irekitzeko sistema garatzen hasi ginen, diseinua eta fabrikazioa hementxe, orduan hementxe egite ziren, eta handik urte batzutara oinezkoentzako ate automatikoak ere, negozio barru hortan edo mundu hortan, hasi ginen desarrollatzen, garatzen, soluzio batzuk, bezeroentzako, farmazientzako, gaur egun, enpresa handientzako, dauzkagu, soluzioak, euren beharretara, egokituak eta zerbitzu hori ematen dugu. Ez bakarrik produktuak, ohiko produktu katalogokoa, baizik eta produktu batzuk, euren beharrei, erantzuna emateko preparatuak. Noraino egiten da erreka? Bai, hor laurogeigarren hamarkadan sortu genuen, sortu zuten gure, aurrekoek, esan dugu hirugarren negozioa. Gero, laurogeita hamargarren hamarkadan, egin zena zen, garatu. Eta egin zen ikasi, teknologia berrietan ikasi zen, lankidetza harremanak izan ziren, adibidez torlojugintzan Alemaniako Jungle Bot enpresa ezagunarekin, eta horren ikasiarekin sartu ziren merkatu berritan, eolikoan adibidez. Eta hor, izugarrizkoa hazkundea izan genuen, produktu sendoagoak egiten ditugu, balio erantsi gehiagokoak, eta beste negozioetan beste garapen bat izan zen, baina dena batera hazkunde baten. Eta 2000garren urtean, izan zen guretzat 2000garren hamarkadak, lehenengo bi hamarkadak internazionalizazioarenak. Eta hor Mondragonekin joan gara, aipatu behar nuen baita ere, Caja Laboralekin 60garren hamarkadan bukaeran, akordio bat sinatu zuela Matzarrekak, beste kooperatiba askokin batera, Bailarako kooperatiba askokin, eta horrela lagundu digu, finantziazioan, orain Mondragon, baliokide den, funtzio hori egiten, eta internazionalizazioan, eurekin joan ginen. Eta horrek zertan lagundu digu, gehiago diversifikatzen, bezero gehiago urrutirago heltzen, eta gaur egun, munduko 5 kontinentetan saltzen dugu gure produktuak eta zerbitzuak. Bada negozio bat, ate automatikoena, gehien bat nazionala dena, 70% esango genuke, eta 30% esportatzen da, baina beste bi negozioak, printzipala direnak, bai torlojugintza eta bai, plastikogintza, 80% edo gehiago esportatu egiten da. Europara, Ameriketara gehien bat, eta baita ere hasi gara, bai Afrika eta Asian, eta Australia edo, Ozeanian, saltzen. Kepa, mila esker erreka pikin bat, guri eta Debagoienako ikusliari kokaketiatik, zer dan eta nondik datorren, plastikogintza aipatu duzu, automobiletako, hor, piezak eta automobilentzako piezak eta egiten duzuela hemen, Antzuolan kasu honetan, ondo pentsatzen bazatzu ikustera joango gara zela jendean. Eskerrik asko, bale, etorri. Ezautu du pilo bat, erreka da nondik datorren, zer egiten dauen, kasu honetan esan du Antzuolan gauzela eta hemen plastikogintza egiten dauela, makina inguratuta gauz eta hobeto jakiteko makina honek ze egiten dauen gurekin, Joana Ibarretxeaku. Joana, eskerrik asko, zuen, bihotzera edo, sartzen izteiatik. Hemen ikusten duen makina honetan hobeto esplikau ahal duzu zer dan egiten dana ikusliantzat edo? Bai, egun on danoi, bai. Da, egia esan guk hemen plastikogintzan egiten duguna da batez be, automoziorako plastikozko piezak. Pieza horiek normalean, ez dira estetikoak, normalean funtzionalak eta estrukturalak dira. Bai, ateentzako mekanismoak eta abar, bai. Esate baterako makina honetan, holako pieza bat egiten dugu. Orduan guk, zuzenean egiten duguna da erosten dugun, plastikoa, etortzen da holako grantza forma batean, bai? Hori egokitu egiten dugu injekzio makinetan sartzeko, eta injekzio makinan azkenean egiten duguna da grantza hori transformatu, hau da, fundidu, temperatura bidez eta abar, eta, behin hori egiten dugula, fundido hori moldean sartzen dugu, nun sinpleki azalduta, plastiko horrek forma bat hartzen duen, bai? Kasu honetan, molde honetan egiten duguna da lau pieza atara, ezker eskumak dira, eta, guk ez dugu pieza zuzenean, botatzen kajara. Egiten duguna da, robot bitartez, robotak duen eskuaren bitartez, pieza horiek hartzen ditugu. Gero, kasu honetan egiten dugu bizio kontrol bat, hau da, pieza horietako guri interesgarria iruditzen jakun puntu bat bizio edo kamera bitartez aztertu egiten dugu. Ondo irtetzen baldin bada kontrol hori, eskuak zuzenean pieza horiek kutxetara botatzen ditu, bai? Kasu honetan zelan ezker eskumak ditugun, ezkerrak kutxa baten botatzen ditu eta eskumak bestean, bai? Eta bueno, hor amaitzen da fabrikazio prozesua, bai, hortik aurrera ja etorriko litzateke paletizatua eta gero ja biltegira sartzeko produktu bukatua sartzeko prozesua. Kasu honetan produktu finala da, produktu amaitua da. Hemen injektoreek egingo luketena da, tapatu, paletan paletizatu bere etiketarekin. Guk etiketetan gainera trazabilidade maila oso altua daukagu. Badakigu zein ordutan, zein egunetan, zeinek lan egin duen prozesu hau martxan egon dan bitartean. Beraz, nahiko ondo lotuta daukagu. Eta, bueno, kasu honetan, prozesu hau apur bat berezia da besteekiko, ze bi robot desberdin ditugun lanean. Lehenengo makinatik piezak ateratzen dituen robota dala hor gainean daukagun hori, eta bestea, bigarren hau, behin mahaian kolokatu diren pieza okeiak kutxetara sartzen dituenak. Errekan talentua daukagu danin, bai bulegoan eta bai plantan. Azken finean, gure ezagutza teknikoa eta gure ekipo teknikoak oso potenteak dira, eta euren soportea behar dugu guk plantan lan egiteko, baina bestalde, plantan lanean ari dan jendearen ezagutza maila eta esperientzia, goi mailakoa da. Guk hemen gaur egun esate baterako plantan lanean ari diren pertsonak ez dira operarioak, injektoreak dira, eta eurak gai dira, 5 makina guztiz eramateko. Molde aldaketak, prozesuak kontrolatu, materia prima aldatu, hau da, ezagutza bulegoan eta hemen be bai daukagu. Eta guztion artean lortu dugu, gaur egun daukagun egoera honetan lan egin ahal izatea. Joana, mila esker errekako tripak erakusteagatik, ikusten da, produkzio benetan altua dagotzuela, segi berdin lanian, eta ea hor kanpoan ikusten da, 60 urte bete dagoela, eta beste 60 urte beteteko gai da behintzat erreka. Hortan gabiz, hortan gabiz. Eskerrik asko. Bai, zeuei.